talde hon baten eskaintza dukidet. Eta, bueno, ez da erabaki erreza izan, ze, bueno, azkenean, bidasoak dana eman dit, 7 urte hona bidasoan, oso zoriontsu izan izan da, bueno, egia da, kosta zaitela erabaki hartzea, baina nik uste deportibamente begirautan, nire aldetik, erabaki konena dela, talde horren eskaintza onartzea, eta bueno, hau izangoa nire azken denboraldia, eta hurrengo urtean, beste taldera joango naiz. Bai, 18 urteekin iritsi nintzen, honea, mendigo horaten naiz, atzo basan bezala, hori, bigarren mailan txonian bidasoa etorri nintzen, egia oso urte honak izan diteula, Asobal liga igo gina lehenengo urte horretan, lortu ditu gauza batzu nula uste inoiz lortuko nitunak, Asobal ligan bigarren gehatzia, Champions jokatzia, azken urte honetan European txapelketa jokatzia, egia da oso gauza ona lortu diteula, oso urte honak bizi izan ditut, oso jende ona ezautu dut. Talde hor oso guztua, oso eskertuta, da nahi, ez? Klubai, afizio bai, nire taldekide, eukiduten taldekide guztia, oso esperientzi eta oroitzapen honak erango ditut. Bueno, ona dian, ez? Lortze iteun, gure helburuak, nik uste lan politatek gala egiten, eta nik uste nire txaduentzat despedida ikonena izango zen, ez? Gure helburuak lortzia, denboraldi on bat itia, bai ligan, bai Europan. Eta, posible da. Gogo askoak azken denboraldi hontaz disfrutatzeko, bai afizioaz, bai nire taldekideaz, bai kanpuan jokatzen duen partiduan entaz, bai hartalekukoak, nik uste oroitzapen onak erango ditutela bendikan, da, gogo askokin azken partidu jokatzeko. Eskerrak eman, 7 urte hauetan nirekin ekipoa konpartitu duen guztiai, afizio guztiai, direktiba guztiai, denai, oso maitatua sentitu naiz, hemen Irunen. Eta, goazen gozatzea, gehatzeian hilabete hauetaz, nik bakat gogo asko gozatzeko, denakin, hasi que, haupa bidazoa.